Kaixo eta ongi etorri gure kanalera. Oraingo honetan, 2024ko ekainean agertutako ariketa bat EHU Euskal Herriko Unibertsitatean sartzeko autoaprobetan agertutako ariketa baten ebazpena aurkeztuko dugu. Bertan, determinante bat ematen digute, bi baliokoa, eta hori jakinda, beste bi determinante hauek A eta B agertzen direnak lortzea eta berearen balioa kalkulatzea eskatzen digute. Orduan, lehenik eta behin idatziko genuke hemen determinanteren balioa, determinantea bera, eta ikusten dugunez A determinantea lortzeko helburua finkatuko dugu. Orduan ikusten dugunez, lehenengo lerroa A txiki determinante horretan, 3A, 3B, 3C lerroa da, ez? Beraz, bider 3 egin beharko genuke lehenengo lerroa. Eta hori egiterakoan, determinantetan, matrizetan ez bezala, bakarrik lerro bat edo zutabe bat biderkatu behar dugu 3rekin. Determinante batean nahiko da zutabe bat edo lerro bat biderkatzea. Matrizetan elementu guztiak biderkatu beharko genituzke, baina ez determinantetan. Orduan determinanteren balioa bider 3, 3 bider 2, 6 izango litzateke aldaketa hau egin ondoren. Bigarrenez ikusten dugu A-ken P, B-ken Q, C-ken R bigarren lerroa dela. Hori lortzeko egingo duguna da lehenengo lerroari bigarren lerroa gehitu, bider minus bat egin ondoren, bigarren lerroa. Beraz, bider minus bat egiten badugu lerro bat, determinanteren balio osoa, hor minus bider minus bat egin beharko genuke, minus 3 bider B, minus 6 izango litzateke. Eta A, B, C lerrori gehitzerakoan ez dugu inolako aldaketarik sortzen determinanteren balioa. Hori ere, determinanteen beste propietate bat izanik, ez? Isa izeta lerroa berdin jarraitzen duenez, ez dugu eraldaketarik sortzen. Azkenik, bi isakena, bi ken B, bi zeta ken C lerroa lortu nahi dugunez, lehenik eta behin bider bi egingo dugu azken lerroa, 3. lerroa, eta horri kenduko diogu lehen lerroa zena, hasiera batean. Orduan hor ere konbinaketa lineal bat egiten ari gara, kaso honetan, A, B, C lerroak kenduko diogu 3. lerroari, baina bider bi egin dugunez 3. lerroa determinantearen balioa bider bi egin beharko genuke. Beraz, minus bi, bider 3, bider bi, minus 12 izango litzateke azken balioa determinantearen. Bigarren determinantea lortzeko, lehenik eta behin berriro idatziko dugu determinantea, hasiera batean daukaguna, eta gero irauli egingo genuke. Beraz, horrek esan nahi duena da 80 gradoko, esan nahi sakonagoa dauka matematikoki, baina printzipioz hemen egin duguna 80 gradoko iraulketa bat, irauli egin dugu 80 grado. Eta determinanteen propietateak diotenez, ez du determinanteren balioa aldatzen horrek. Gero, zutabe bat ordenaz aldatuko dugu. 3. zutabea bigarren posiziora pasako dugu, eta bigarrena 3. posiziora. Horrek bai aldatuko digula determinantearen balioa bider minus bat egin beharko dugu. Hori orokorrean edozein zutabe lekuz aldatzen badugu, edo edozein lerro lekuz aldatzen badugu, bider minus bat egin beharko dugu determinanteren balioa. Eta azkenik, azken zutabea, bider bi,
birekin bikoiztuko dugu, eta B atalean agertzen zen determinantea lortuko dugu. Beraz, zutabe oso bat bikoizterakoan, determinanteren balioa ere bikoiztuko dugu, ez. Minus bider bi, minus lau. Eta horrela lortuko genuke bukaeran eskatzen ziguten determinante horren balioa. Beraz, hau izango litzateke ebazpena, eta ebazpen hauek gustuko baituzue eta selektibidadea edo gautafroa hauek prestatu nahi badituzue, arpidetu zaitezte kanal honetara eta emaiozu gustatzen zait botoiari bideo honetan. Mila esker!